Egia da ibilbide oso aktore moduan egin dudala, eta baneukan hasieratik gogoa ere bai kamararen beste aldera pasatzeko, ez? Egia da, tokatu zaizkidan zuzendariekin lan eginda, utzi didatela nolabait sartzen haien munduan, ulertzen nondik egiten zutena. Eta horrek bai eman zidan holako gogo oso oinarrizko bat probatzeko, beste barik ikusteko ze gertatuko litzatekeen kamerarena beste aldean jarri eta nire kabuz irudiak aukeratzen eta muntaia aukeratzen, nola kontatu aukeratzen jarriko banintz, ezta? Eta gogo horretatik etorri zitzaidan, egia esan beste pretentsio hori gabe zuzendari izateko nahi hau eta proiektu hau. Film labur honen ideia etorri zen modu kolaboratiboan, Nerea Ibarzabal bertsolari eta idazlearekin. Lanko argitaletxeak agindu zigun ipuin labur bat idazteko, istorio labur bat biren artean. Film labur honekin ikusleari kontatu nahi diogu abiapuntu bat, istorio sinple bat, tesitura deseroso bat, non bi emakume bata bestearen atzetik doazen, eta topo egiten dutenean aukeratu beharko duten betirako ihes egin edo elkar salbatu, ez? Nolabait, gauza berdina izan daitezkeen arren kasu honetan. Ez dago mezu zehatz bat publikoari helarazi nahi zaiona inondik inora ere, are gehiago bukaera oso irekia du, baina bai gustatuko litzaidake nolabait hausnarketa bat eragin zezan laburrak, ihesaldiaren, ausardiaren, amatasunaren, herentzia emozionalen inguruan, ez da, gai horrek daude une oro Hegaz film laburraren gainean, eta bakoitza nahi duenarekin gelditu dadila. Nahiz eta oso lasai egon nintzen gero rodajean zehar, egia da prestaketa gogorra izan zela, etengabe neure buruarengan zalantzak nituelako, ez. Horretarako, izan ditut ekoizle zoragarriak eta oso hurbilak konfiantza handia eman didatenak hasiera hasieratik, Galapan, Sumendi eta Ikusgarri Films, eta gero beste alde batetik, taldekide zoragarri batzuk, ez? Ibilbide oso luzekoak eta oso modu kolektiboan lan egiteko zortea, ez. Uste dut hori izan zela pixkat beste zailtasun hori eramaten lagundu zidan, ez da. Miren Gaztañaga eta Elena Iruretarekin lan egitea eta haiek zuzentzea izan da, gauzarik gehien gozatu dudan gauzetariko bat, ez da. Egia da lagunak direla, elkarrekin lan asko egindakoak garela, baina horrek ez zion zailtasunik kentzen, ez? Film laburrak badauka tonu bat naturalista dena, drama sozial bat dena, baina gero ere badauka suspentsetik asko, eta badauka pixka bat ere bai umore ezkutu arantzatsu batetik, ez? Horretarako adibidez Elenaren presentzia, oso klabea izan zen. Haiekin lan egitea izan da oso oso divertigarria, eta ikustea ere bai, eta deskubritzea ze estrategia erabiltzen dituen zuzendari batek nahi duen hori lortzeko, ez? Oso zabalik egon naiz, aktore moduan ere egoten naizelako, momentuan, momentuko gauzak gertatzeko, lekua uzten, ez da? Hori gustatzen zait egitea aktore moduan, gustatzen zait utz diezadaten hori egitea, eta uste dut lortu genuela ere horretarako tartea rodajean zehar. Niretzat galdera handi bat zen, deskubritzea ze zuzendari klase izango nintzen, ez? Film labur honek ez du baldintzatzen betirako izango naizen zuzendaria, baina bai ikusi nahi nuen aktore horren barruan, ze zuzentzeko edo ze zuzentzeko modu, ze begirada zegoen, ez? Eta hori deskubritzea egia izan oso, oso, oso asebetegarria izan da niretzat, batez ere oso ondo pasatu dudalako, eta beste alde batetik ere bai, ja gerora disekzionatzen hasi ezkero, ikus ditzakedalako nolabait, nirekin lan egin duten zuzendarien hondar asko eta asko, nire zuzentzeko moduan, ez? Film laburrako Goya sarietarako nominatu zutela jakin genuenean, poz ikaragarria, ez? Ja bageunden oso oso pozik, ze ibilbide ikusgarria izan du egia esan, nire lehenengo film laburra izateko, egon gara Shanghain, egon gara Moskun, egon gara Zinebi, Gijón, Malaga bezalako Espainiar Estatuko festival hain garrantzitsuetan. Eta sariak jaso ditugu, Forqué sarietarako nominatu gintuzten, orduan oso pozik eta oso zortedun sentitzen, ez? Izan duen ibilbidearekin, jakin badakidalako aktore moduan ere film labur pila baten parte hartu dudalako eta hartzen dudalako, ze zaila den, ez da? Zirkuitu horretan sartzea, festivaletan onartua izatea, eta film laburra bera egiteko aukera edukitzea, eta izan ditugun baliabideekin gainera, ez? Orduan Goya sarien nahia izan da ibilbide oso, niretzat oso ezohiko bati eta oso extraordinario bati, bukaera edo azkenengo, punta ateratzeko aukera, ez? Eta oso pozik, ja nominazioa bera izan da ospakizun handi bat denontzat, eta orain, Granadako galara begira esperantzekin eta gogoz ere bai disfrutatzeko eta berriz ere egindako lana ospatzeko. Oraintxe momentuan nabil disfrutatzen, laburra zuzendu izanaren fruitu guzti hauetaz, eta oso zentratuta denbora asko exigitzen didalako aktore lanak, eta baina bai, gogo handiarekin, etorkizunean, berriro holako istripu batean parte hartu eta berriro zuzentzen ikusteko neure burua.